Laugarren entrega honetan, ebaluazioari eta feedbackari buruz hitz egingo dut, ez? Zelan egiten dudan. Orduan planteatu diren aktibitateetan, lehenengoa zen eta aurre ezagutzak ebaluatzeko planteatzen zen menti bat egitea. Kasu honetan, menti hautatu da ez delako kalifikatu behar, hau da, helburua ez da kalifikatzea, baizik eta aurre ezagutzak lantzea. Eta kasu honetan aukeratu da emaitza zuzena dalako. Hau da, ikasleak modu sinkrono baten galderari erantzuten diote eta erantzuna momentu horretan bertan jasotzen du irakasleak. Kasu horretan eta ikastalde osoaren aurrean landu daiteke, baldin badaude zalantzak, baldin badaude argibideak eman behar badira, dena delako. Orduan hor feedbacka zuzena da, bai? Eta klasean bertan egiten da. Bigarren kasuan, planteatzen zena zen Google Forms bat, eta kasu honetan ikasleek modu asinkronoan egiten dute lan, hau da bakoitzak bere aldetik egiten du, eta ikasleak jasotzen du horren emaitza. Ikusten denez, puntuazioaz gain, emandako erantzunak ere azaltzen zaizkio irakasleari, eta modu horretan ere ikus dezake evoluzioa zelan izan den. Edo nola ere, eta evoluzioa ikasprozesuaren evoluzio hori hobeto kudeatze aldera, eta kasu honetan modu sinkronoan egiten dena da Kahoot bat. Kasu honetan, bai ikasle bakoitzaren evoluzioa ikus daiteke eta bai taldearen. Bai, kasu honetan atzeman daiteke ea desberdintasunik dagoen edo alde handirik dagoen ikasle batzuen eta besteen artean. Ondoren planteatzen zena zen Google Classroomen bitartez ariketak eta erronkak eta kasu honetan produktu bat dago, da entregagarri bat dago. Kasu honetan irakasleak zuzentzen du entrega hori errubriketan oinarritutako sistema baten bitartez eta kalifikatu egiten da. Orduan gero iruzkinak egiten dira eta iruzkin horiek ikasleari ematen zaizkio eta horrela egiten da feedbacka. Feedback hau ematen da modu zuzenean, eta horrela norabide biko komunikazioa gertatzen da, eta ikasleak behar izan ezkero, behar duelako, adibidez, entrega bat berriro entregatu edo hobekuntzak egin behar badizkio, feedback hori ere idatziz emango litzaioke, bai e-mailez edo bai Google Classroomen bitartez.